Druck setzen. Gaffney! Ondo bi handien arteko lotura. Bai, ondo jokatutako sistema, ez orain arte nahiko ondo ari. 106 eta 80. Eta Gogorrago behar da! Zer batez ere, Esteban Forrek hiru puntu besterik ez ditu egin. Batutan jokalari batzuk noiz behin ez dute hori ulertze, baina jokalari guztiak implikatuta egoten dira. Lapor... Nundikan egin behar zuen jauztik eta hori. Ikaina. Ona Gaffney. Eta taburi, taburi eman...